artean polita izango zala gure nagusien bizitza ezagutzea. Martxoaren inguruan ekitaldi asko izan ditugu. Eta ja amaitzeko, aste honetan, astelehenetik ostegunera izango dugu, prestatu dugu erakusketa bat, gure emakumeen bizitza, nagusien bizitza eta gaur egunekoa bai. Arratsaldean zabalik daukagu 6-etatik 8-etara eta ostegunean amaiera emateko dokumentala berriz emango dugu. Eta gu oso ilusionatuta gaude eta datorren jentea ere polita da. Aieri entzuten eta polita da. Haurtzaroa, eskolako garaiak, gaur eguneko bizitza bai, konparaketa egiteko, gure emakumeen lorpenak, eta lana, eta zenbat oztopo izan dituzten haien bizitza. Oztopoak ezagutu behar dira, ikusteko, orain asko egiteko egongo da, baina asko irabazi dugu.